Zer da sakanako ekonomia sozialaren maila? Sakanako ekonomia sozialaren maila, ekonomia soziala indartu nahi duten eragileen arteko elkarlanerako espazioa da. Mahai honen bidez, esperientzia partekatu, lurraldeko beharrei erantzuteko aukerak aztertu eta proiektu berriak sustatu nahi dira. Bertan partatzen dute ekonomia sozialeko hainbat erakundek, ANEL, Olatukop, REAS, Nafarroa eta IGNA, eta beste eragilei ere irekia dago. Horrez gain, baita sakanako enpresen ordezkariak ere parte hartzen dute, Bakaikorro kooperatiba eta sakanako kooperatiba. Ekonomia soziala eta lurraldeko beharrak, zaintzen kasua. Ekonomia soziala lurraldeko beharrei erantzuteko tresna eraginkorra izan daiteke. Zaintzen arloan, bereziki, komunitatean sustraitutako eredua garatzeko aukera ematen du, kalitatezko zerbitzuak eta enplegu duina sortuz. Jardunaldian bi esperientzia aurkeztu ditugu. Transforma, gizarteratze eta lanerantze enpresa, eskarmentua duena arlo honetan, eta bestetik, zaindu sakana kuida kooperatiba, sortu berria dena. Zaintzen sektoreak hala ere, hainbat erronka ditu aurrean. Sektorearen profesionalizazioa indartzea, ikuspegi preventibo eta komunitarioa garatzea, gizarteratze eta laneratze aukerak sustatzea, eta arreta integrala eskaintzen duten zerbitzuak garatzea. Ekonomia sozialaren erronkak. Sakanan, ekonomia sozialeko ekosistemak errealitate ezberdinak biltzen ditu. Alde batetik, hirugarren sektoreko erakundeak daude. Erronka nagusitzat, erakunde publikoen babesa eta zaintzen arloko garapena dituztenak. Bestetik, sortzen ari diren ekimen berriak daude, sendotzea eta hazkundea bermatu behar dutenak. Eta azkenik, industria arloko kooperatibak eta enpresak, eraginkortasuna, berrikuntza eta talentu indartzeko erronkarekin. Horrez gain, badaude guztiek partekatzen dituzten erronkak ere. Proiektuen jasangarritasun ekonomikoa bermatzea, talentu erakartzea eta garatzea, erakunden arteko lankidetza indartzea, belaunaldi erreleboa sustatzea eta lurralde mailako plangintza estrategikoa garatzea.